COVID-19aren transmisioaren kurbak goranzko bide hartu du berriro hego Euskal Herrian. Intzidentzia tasa 180tik gorakoa da Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroan egoera ez da hobea, 200 langatik gorakoa da. Pandemiaren bilakaera eta azken egunetako kutsatzeen kopuruak kontuan hartuta, murrizketa neurriak berriro ezartzea erabaki du Eusko Jaurlaritzak. Oraintxe bertan, Gotxonden Sagardui osasun sailburua ematen ari da neurri horien berri. De la situación en la que en estos momentos se encuentra la pandemia en Euskadi. Los informes que desde Salud Pública hemos elaborado en el Departamento de Salud consideramos que muestran cuál es la realidad y que argumentan cuál es la realidad y cuáles son las medidas que pudieran ser oportunas para mejorar esta situación sin que tengamos necesidad de llegar a escenarios en los que la evolución de la pandemia sea peor. Como le digo, con total respeto en la decisión, como siempre, y con total confianza de que tendrán y harán una valoración oportuna de nuestros argumentos y nuestra solicitud. Asun. Nik ere, bide beretik nire galdera zen. Ea konsultarik egin duzuen auzitegi nagusian, COVID ziurtagiriaren arira, zergatik jotzen den erabaki honen alde orain, neurri hau zergatik ikusten den orain jarri behar dela, eta zergatik aukeratu diren leku horiek. Eta bestetik, Durangoko azoka izan daiteke ezta, epe motzean jende asko bilduko den toki bat. Eixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroak 16 ditu, asteartea da, eta esan bezala eta ikusi bezala, Gotxonden Sagardui sailburua hortxe zegoen, prentzaurrekoan ematen neurri murriztatzaile berrien berri bihar bertan sartuko baitira indarrean. Horiek zeintzuk diren zehazki jakiteko Gasteizera goaz, zuzenean bertan baitago Udane Arbeo lankidea, eguerdion Udane, zeintzuk dira zehazki Jaurlaritzak hartutako neurri berri horiek? Bai, oraintsu jakin berri dugu, eremugorrian dauden herriei bakarrik ez dela eragingo, baizik eta jarraibide berriek 150 kasutik gorako intzientzia metatua duten herrietan ere eragingo dutela. Hain zuzen 196koa da intzientzia metatua Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Gotxonden Sagardui sailburuak iragarri dituen neurrien artean besteak beste, ondorengo hauek ditugu adierazi du, bertan behera geldituko direla urriaren 6an ezarritako neurriak betetzen ez dituzten ospakizunak, batez ere janedanak eta toki itxiei dagozkienak. Gomendatu du aldeen heinean ospakizunak aire librean egitea eta aforoak posible den heinean handitzea. Bihar sartuko dira neurri berri hauek, eta bestalde aste honetan eskatuko dio Jaurlaritzak Auzitegi Konstituzionalari COVID pasaportea erabiltzeko aukera izan dezaten gaueko aisialdian. Horiexek beraz egoera ikusita Eusko Jaurlaritzak hartu berri dituen erabakiak, esan bezala bihar bertan sartuko dira indarrean neurri horiek, eta Udane beste gai batzuei helduta, COP26, Glasgown egin den goi bilera hori amaituta dagoeneko, beraz hausnarketarako eta balorazioetarako tartea irekitzen da. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak ere balorazioa egin du, zein izan da berak egin duen balantzea? Bai, Tapiarentzat inperfektua, baina historikoa da COP26ko akordioa, isuriak murrizteko helburua eta herrialde kalte berei laguntzea lortutzat eman du Eusko Jaurlaritzako Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak, eta Tapiaren esanetan Eusko Jaurlaritza Glasgown ezarritako helburuen aurretik dago.
Ostiralean amaitu zen COP26 klimaren aldeko goi bilera Glasgown, eta bertan egindako akordioaren inguruko premiazko balorazio egin du Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak. Inperfektua dela baino historikoa dela, zergatikan estatu asko izan direlako sinatzaileak, aldaketa klimatikoaren gaia lehentasunetan jarri delako hainbat guneetan, eta gaina adostasuna zabala izan delako 1,5 gradu horiek mantendu ahal izateko eta isurketak beroa ez dezaten gehiago sortu 1,5 gradu horiek baino. Zentzu horretan adierazi du Parisen hartutako konpromisoa ekintzetara pasa dela Glasgowko goi-bileraren ostean. Suposatzen du konpromisoetatikan estatu bakoitzak ekintza plan bat martxan jarri behar duela, exigentzia hori dago eta beraz erreglamentu bat onartzen da eta hori ekintzetara pasatzen da. Bestalde nabarmendu du urtean 1.000 milioi dolar emango direla garapen bidean dauden eta kalteberak diren herrialdeentzat. Herrialde pobreenak edo garapen bidean dauden horiek baita ere aldaketa klimatikoarekin konpromisoa hartu dezaten. Eta zentzu horretan planeta hobeago bat utzi dezagun guztion artean. Testuinguru honetan Tapiak onartu du Euskal Autonomia Erkidegoak Glasgown ezarritako helburuen aurretik doala. Besteak beste 2050erako zero emisio garbi egiteko konpromisoa dagoeneko hartua baitzuen. Baita berotegi efektuko gasen emisioak 145 murrizteko konpromisoa ere. Eta Eusko Jaurlaritzaren eskutik bestalde Idoia Mendia lehendakariordeak enpleguari buruzko laugarren kongresua inauguratu berri du Gasteizen. Zertan da udane? Atzo ekin zioten enplegu eta lan eta enplegu kongresuari eta gaurko egunean zehar jarraituko dute lan eta enplegu sailak kalitatezko enplegua eta lidergo konpromisoa azpimarratu du Idoia Mendia lehendakariorde eta lan eta enplegu sailburuak erakunde guztiekin lankidetzan arituz krisitik modu bidezkoan irteteko. Laugarren enplegu bilkuraren inaugurazioan Mendiak azaldu duenez, lanbidean aurrera egiteko eskubideak eta aukerak dituen lana da zerbitzu publikoen bermearekin batera desberdintasuna eragozteko bidea. Era berean enplegu politikak eragile instituzionalekin, sozialekin eta gizarte zibilerekin hitzartzeko borondatea aurreratu du eta inbertsio sozialaren aldeko apustua egin du lehiakortasunaren berme gisa. Entzun dezagun Idoia Mendia. Orain, ekarpen guzti hoiekin behin betiko bultzada emango diogu beharrezkoa den lege bati, Euskal Enplegu Sistemarena. Enplegu jarduera guztiak antolatuko dituen lege batek Europako erronketara bideratuko ditu eta aldi berean enpresen eta langileen beharrei erantzungo die. Ekonomia berrirako pertsona prestatuak izateko beharra, eta lanbide ere prest egon behar da erronkei aurre egiteko. Landu behar dugu herri itun bat kalitatezko enplegu ardatz izango duena gizarte kohesionatu bat lortzeko. Eskerrik asko Udane Arbeo. Mi esker. Eta magazinaren hasieran komentatu dugunez, COVID-19 kutsatzen gorakada nabarmena izaten ari da azken egunetan. Azken astean soilik Hego Euskal Herrian ia 90 era igo dira kutsatze kopuruak, baina hala ere oraindik ospitaleetan ez da presio hori igerri. Dena den adituek adierazten duten bezala aste batzuen bueltan egoera guztiz aldatu daiteke. Testuinguru honen aurretik ere, Satze sindikatuak salatu egin du Euskal Autonomia Erkidegoko lehen arreta zerbitzuan lankarga jasanezina dela profesionalen eskutik. Eta hain zuzen, pantailaren beste aldean dugu Maitena Larrañaga, Satze sindikatuko kidea, egoera honen berri emateko. Eguerdion, ongi etorria. Kaixo, eguerdion. Lehenik eta behin COVID-19aren neurriak esaten ari da, oraintxe bertan Gotzone Zagarduin, neurri murriztatzaile berri horiek, ospitaleetan, lehen arretan, horixe bera igertzen hasia da baita ere? Bai, lehen arretan erizainak eta ospitaletan ere erizainak oso nekatuta gaude, bai fisikoki eta bai mentalki, nik lankideak oso erreta nabaritzen ditut. Lankargak izugarriak dira eta guzti honek iten duna da egoera jasanezina izatea.
Baina ez da soilik COVID-19aren kontua, izan ere duela aste batzuetatik ona salatzen ari zareten egoera bada, baita ere duela gutxi, aste honetan bertan hasi dira baita ere herritar guztientzako gripearen txertorako hitzordua ematen, ez? Beraz, badaude hainbat gauza lankarga horren atzean, ez, daudenak? Hori da, lankargaren arazoa ez da berria, lankargarena aspaldiko arazoa da, baina pandemia egoerak areagotu egin du guzti hau. Alde batetikan pandemiak ekarri dituen itxaron zerrendak gehitu direlako, beste alde batetikan COVID-aren protokoloak lan egiteko derrigortzen diguten erak ere lankargak gehitzen dituzte, eta txertaketa kanpainak, zuk esan duzun bezala ere gripearen txertoak eta baita ere COVID-aren txertoak juntatu dira, eta guzti hau gehitu bertzaile egunerokotasunaren lanari. Eta noski, egoera honek ondorioak dakartza, ez, herritarren edo pazienteen artatzerakoan. Hori da, ez badago lankargak handiak baldin badira, eta ez badago nahikoa denbora, eta ezin da nahiko segurtasunez lan egin, eta ez badago nahikoa erizain, ezin da segurtasun hau bermatu. Ideia bat egiteko txertaketa bakoitzeko erizainak minutu bat dute, eta minutu honetan egin behar da pazientea hartatu, bere historian sartu, ea alergiak dituen ikusi, COVID-aren kasuan ea 6 hilabete pasa diren aurreko txertaketatikan begiratu, eta gero txertoa eman. Beraz, ez dago nahiko denbora. Satxetik eskatzen duguna da, nahikoa denbora, behar den segurtasunaz lan egiteko, eta nahikoak diran erizainak segurtasuna bermatzeko. Eta Osakidetzaren aldetik ikusten alduzue borondatea, egoera honi buelta emateko? Egoera hau ez da berria, hau arazo estruktural bat da. Eta, osasun sailburuak 4 urtetan zehar esan zuen 4.000 postu eskainiko zituela, 4 urte horietan 4.000 lankide jubilatzen dira. Beraz, ez da, zuek pentsatzen duzute hori borondatea edukitzea dela? Ez dira irtenbideak, arazo estrukturala dagoelako. Partxeatzen bakarrikari dira. Pentsatzen dugu ez dagoela borondaterik. Era berean, jakin dugu, ez azken asteotan, COVID-aren aurka laguntzeko kontratatutako hainbat langile kaleratuko dituztela edo lan poltsetara ere bideratuko direla berriro ere. Nola hartu duzue berri hori? Egia da, refortzu moduan kontratatuta zeuden lankide asko bukatu zaiela orain, baina berriro kontratatu beharko dituzte, ze ikusten ari da gizartean positibo kopurua igotzen ari dela. Beraz, berriro kontratatu beharko dituzte, beti egiten den bezala, baina hau ez da nahikoa. Berriro diotxut, ez dela partxeatzen ari direla, arazo estrukturala dela, ez dela momentuko arazo bat. Maitana Larrañaga, eskerrik asko egoera honen berri emateagatik eta hurrengo arte, animo. Ez horregatik, agur. Eta bestelako gaiei helduta, ekonomian gaiei begira ere jarri behar gara gaurkoan, izan ere atzokoan pentsioak bermatzeko kotizazioak igotzea adostu zuen Moncloak sindikatuekin, Komisiones Obrerasekin eta UGT-rekin hain zuzen ere. Hori horrela, 10 urtez kotizazioak igoko dituzte, pentsioen erreserba funtsa betetzeko. Hain zuzen gizarte kotizazioak 0,6 puntu igoko dituzte, eta horietatik gehiengoa 0,5 puntu enpresek ordainduko dute, 0,1 hori langileen beraien esku geldituko litzateke. Akordioak aurrera egin du patronalaren babesik gabe. Neurri honen bitartez espero da 10 urtean 50.000 milioi gehiago bilduko dituela gizarte segurantzak. Horrela bermatuko da baby boomaren belaunaldiaren erretiroaren ordainketa. Eta bestalde, gainbalioaren zerga bihartik aurrera kobratuko da berriro ere Euskal Autonomia Erkidegoan. Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako aldundiek modu harmonizatuan berrituko dute gainbalioaren zerga, kalkulatu eta hura kobratzeko modua. Onartuko dute udalek lurzoruaren katastro-balioak beherantz zuzentzeko aukera izatea, eguneratze mailaren arabera. Halaber, gehienezko koefiziente batzuk ezartzen dira, lursaila erosi zenetik igoratako urte kopuruaren arabera. Koefiziente horiek urtero berrikusiko dituzte.
Eta Glasgowko COP26 goi bilera hori bukatu berritan, hausnarketarako eta balorazioetarako tartea irekitzen den honetan klima larrialdiaren egoera berrasten duten albiste gehiagoren berri jakin izan dugu. Besteak beste airearen kutsadurak 300.000 hildakotik gora eragin zituela Europar Batasunean 2019 urtean. Aurreko urtea baino ehuneko 10 gutxiago izan zen hori. Europako Ingurumen Agentziak astelehen honetan jakitera eman duen txostenaren arabera. Munduko Osasun Erakundeak gomendatutako muga zorrotzagoak aplikatuz gero, heriotzen erdia baino gehiago saihestuko lirateke. Eta gurean ere klima larrialdia igertzen hasia dagoeneko, izan ere Euskal Ibaietako ur emaria jaisten hasia dagoeneko. Fenomenoa batez ere uda goienean igertzen ari dela diote adituek, eta gai honi heltzeko pantailaren beste aldean bat egingo dugu Ane Zabatletarekin, Euskal Herriko Unibertsitateko Geologia Saileko ikertzailea da bera, eguerdion. Eguerdion, bai. Esan bezala, klima larrialdiaren ondorioak gurean ere pairatzen hasiak gara. Bai, ala da, ezta. Zientzialariak dagoeneko munduko eskualde guztietan antzematen ari dira sistema klimatikoan aldaketa gertatzen ari diala, eta horren ondorioak ere agerikoak dira. Gurera etorrita aldaketak nabarmentzen hasiak gara besteak beste gure ibaietako emarietan. Gure ikerketa taldean horixe da aztertu duguna, ezta? Gure inguruko ibaietako emarietan egon daitezken joerak zeintzuk diren. 100 puntu baino gehiagotan datu errealak hartu ditugu. Horretarako Euskal Herrikoak zein inguruko erkidego edo eremuetakoak. Eta azkeneko 6 hamarkadatako emari datuak hartu ditugu. Eguneroko datuak. Datu asko dira, beraz. Ikusi duguna da, emariek modu esanguratsuan berantz egin dutela eremu osoan. Bai urteko batazbestekoari dagokionez, baina baita ere urte sasoi desberdinetarako. Eta bereziki udazkeneko emariak dira berantz egin dutenak. Eta zer suposatzen du ur emariaren jaitsiera horrek? Zer nolako ondorioak ekarriko ditu? Batez ere, udazkeneko berakadari erreparatzen baldin badiogu, pentsatu behar duguna da, udaren amaieratik gatozela, berez ja ibaietan ur gutxiago izaten dugun garai horretatik, eta oraindik ere ur gutxiago izango dugula, ezta? Eta bestalde, gure hornidura sistema ere, hein handi batean, ibaietako uretan dago oinarrituta, beraz, emarien berakada horrek arazoak sortu ditzake horniduran, eta baita ere arazoak sortu ditzake edo gatazkak sortu ditzake erabiltzaile desberdinen artean. Horretaz gain, kontuan izan behar dugu baita ere, Europatik datorren lege bat badaukagula, Europako uraren esparruko arteztaraua, eta horrek urreko sistemen funtzionamentua egokia izan dadin, ibaian ur nahiko austera behartzen gaituela. Horrek beraz, guzti horrek nolabait egingo duena da, uraren kudeaketan aldaketak egitera behartuko gaitu, eta berpentsatu beharko dugu nola egin behar dugun. Egoera honen aurrean beraz atzera bueltarik ez dagoela esan daiteke, bestelako neurri batzuk hartu beharko liratekela, beste era batera egin beharko litzatekela ur emarien jasotze hori, esan nahi duzu? Bi kontu daude, alde batetik daukagu gutxiago izango dugu eta beraz beste modu batean kudeatu beharko dugu. Eta bestetik, orain momentu honetan uraren kudeaketa, ura banaketa tutuan sartzen denean hasten da, eta ikerketa batzuk egiten ari gara orain ikusteko nola kudeatu dezakegun lurraldea benetan tutu horretan ere ur gehiago sartu dadin. Beraz, uraren kudeaketa ez dadin hasi tutua hasten den lekuan, baizik eta lurraldera begiratu dezagun eta lurraldearen kudeaketa desberdin bat eginez, emarien jaitsiera hori ere nolabait arindu dezaketen neurriak hartzea. Lurraldearen antolamenduan edo ura, hidrologia ere izan dadin
ardatz bat, batez ere zaurgarrienak izan daitezkeen eremuetan. Ane Zabaleta, eskerrik asko gako hauek emateagatik. Mila esker zuei. Eta beste gai batzuei helduta, azaroaren 25ean emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna da, nazioarteko eguna da, eta emakundek kanpaina berri bat jarri du martxan, hain zuzen emakumeen nagusiek esaten duten indarkeria eskutuaren gainean jarri du fokua. Haren meneko nintzen, erabat, ark esaten zuena politena zela uste nuen. Emakumeekiko indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren atarian gaudela, emakunde kanpaina bat abiatu du gizartari eskatuz adi egon dadila eguneroko indarkeria egoeren aurrean, kasu askotan egoera horiek normalizatuta daudela kontuan izanik. Emakundek 55 eta 69 urte bitarteko emakumeekin iaz egindako lanari jarraipena ematen dion kanpaina da. Lan honen bitartez urte askotan jasandako indarkeriaren testigantzak eman zituzten. Kanpainak testigantza horietako batzuk erakusten ditu. Haien testigantzak benetan baliokoak dira. Konturatzeko indarkeria gure inguru hurbilenean gertatzen dela askotan eta ez dugula beti antzematen. Egoera horietako asko eskutuan daude oraindik. Beatriz Artolazabal berdintasunerako sailburuak adierazi du gizarte arazo bihurtu dela eta herritar oro gero eta sentsibilizatuago daudela. Ildo horretan adierazi du administrazio publikoek indarkeria ikusarazten laguntzeko betebeharra dutela. Administrazio publikook eskutuko indarkeria hori atzematen lagundu behar dugu. Bertan dauden emakumei laguntza eskaini behar diegu. Bestalde, emakundeko zuzendari Izaskun Landaedak berretsi du adineko emakumeen aurkako indarkeriak honako berezitasun hauek dituela. Ikusezintasuna, autonomia ekonomikorik ez akasu gehienetan, bere garaiko gizarteak genero indarkeria ez onartzea, gainerako pertsonak zaintzen emandako bizitza bat, eta adierazi duen bezala emakume adinduak askotarikoak izan arren eta guztiek ez badiote profil konkretu bati erantzuten, haien zaurgarritasuna handiago izan daiteke adina dela eta. Orain beste modu batean ikusten du dena. Eta nazioartean Bielorrusiaren eta Poloniaren arteko mugan duela astebete piztutako migrazio krisiari begira jarriko gara. Igor Susa eta Berriako kazetariaren eskutik, eguerdion, ongitorri? Eguerdion, bai. Esan bezala, Europar Batasunaren eta Bielorrusiaren arteko tentsioa handitzen ari da, azken egunotan, ere jakin izan dugu, azken egunetan beste pertsona bat ere hil dela, zein da egoera oraintxe bertan muga horretan? Beno, iturri ofizialek orain arte esandakoaren arabera, oraingo 11 pertsona hil dira muga hori zeharkatzen, Europako Batasunaren eta Bielorrusiaren arteko muga, hau da, bai Poloniatik, bai goragotik, bai Lituaniatik, sartzeko ahalegin horretan. Eta azkena lehengo larun batean hil zen, Siriako gazte bat. Izan erean, batez ere krisi hau piztu da Bielorrusia eta Polonia arteko mugan, eta han daudenak batez ere dira Irakekoak, Siriakoak, eta Afganistangoak. Poloniako gobernuaren arabera 2000 bat pertsona daudean, kanpalekuetan, eta, imaginatu dezakegun bezala, eta gobernuz kanpoko erakundeek eta nazio batuen erakundeak eta mandako informazioaren arabera, bizi baldintza oso kaskarretan daude, gainera han Europa iparraldean dauden, Europa erdialde iparraldean daude, azaroaren erdialdean daude, gauetan hotz egiten du, eguraldi txarra, bizi baldintza oso kaskarretan daude, pertsona batzuk hil dira, iturri ofizialen arabera 11, baina ziurrenik esan dezakegu gehiago izango direla. Egoera hau ulertzeko, aipatu behar da baita ere, Bielorrusiaren eta Europar Batasunaren arteko nolabaiteko gatazka diplomatikoa ere badagoela, ez? Zertan da oraintxe bertan gatazka hori? Gatazka hori ulertzeko urte eta piko egin behar datzera, iazko udan egin zituzten hauteskundeak Bielorrusian, eta irabazi zituen Alexander Lukashenkok, duela 25 urtetik, 27 urtetik hango burua liderra den pertsonak, eta Europako Batasunak iruzurra leporatu zion, emaitzak nahiko eskandalagarriak ziren, iruzurra leporatu zion, eta gero, protestak egon ziren kalean, eta Europako Batasuna leporatzen dio, protesta horiek indarkeriaz erreprimitzea, eta orduan, hasi zitzaion Brusela
Bielorrusiako gobernuari zigorra jartzen, zigor ekonomikoa jartzen. Zigor ekonomikoak norbanakoei, erakundeei, eta orduan, Lukashenkok erabaki bat hartu du, hau da, Europak behintzat leporatzen diona da, berak orkestatzea, diseinatzea plan bat, migratzaileak Europako batasuneko mugaraino eramateko, hau da, hori, eta gobernuz kanpoko erakunde batzuek eta ere hala esaten dute, Lukashenkok berak orkestatu duela operazio bat ekialde hurbileko herrialdetatik edo Aragotik ere bai, Afganistanik eta migratzaileak eramateko Europako batasuneko mugara, horrekin tentsioa sortzeko, Europako batasuna desegonkortzeko eta Europako batasunak esaten dio, gerra hibrido bat ari zara sortzen, baina gerra hibrido bat pertsonekin, Hor dago orain tentsio diplomatiko hori, Europako batasunak atzo bertan esan zuen Josep Borrellek diplomazia buruak, zigor gehiago ezarriko dizkitela, eta zigor horiek ezarriko dizkite antza orain aire konpainiei, bidai agentziei, baina hasi dira Turkia, adibidez Turkiak esan zuen lehengo astean, ez dituela albidetuko Errusiarako bidaiak, Bielorrusiarako bidaiak, Irakeko, Afganistango herritarrentzat. Ikusten ari gara zer ari den eragiten krisi diplomatiko hori. Horixe da, bien bitartean, milaka lagun hortxe jarraitzen dute harrapatuta, mugan ez atzera ez aurrera egin ezinik, eta bitartean zin izaten ari da Europaren erantzuna. Izan ere, azken egunetan ere entzun dugu, arreziak finantzatzeko aurreikuspena dutela baita ere. Bai, hori lehengo astean krisia piztu zenean, edo krisia lehertu zenean, ze hau atzeragoti dator, udan eduki zituen piko batzuk bezala, krisi honek. Eta lehengo astean, Europar Kontseiluko presidenteak Charles Michelek esan zuen, edo iradoki zuen behintzat, nola Poloniak duen, jakin behar dugu Polonian dagoela eskuin muturreko gobernu bat, gobernu oso konservadore bat, eta buruan dauka arresi bat egitea, Bielorrusiako mugan, eta eskatu zion laguntza, orain dela aste batzuk Europako Kontseiluari, Bruselak orduan eman zituen erantzunak izan ziren ez ziren oso argiak izan, gero etorri zen erantzun bat esan ez ziola lagunduko, baina lehengo astean berriro, Charles Michelek esan zuen, edo iradoki zuen, ez dutela baztertzen Poloniari laguntzea arresi hori edo egin nahi duen estruktura hori finantzatzen. Hori da oraingoz, baina nik uste dut aste batzuk barru, edo behintzat ez da gertatu eta ez dirudi gertatuko denik 2015ean egin zutena, pixkat mugak ireki zirela, Angela Merkelen erabakiarekin, mugak ireki zirela, baina ez dirudi oraingoz hori gertatuko denik, baina ikusteko dago dena den, zeintzuk izango diren hurrengo pausoak tentsio honetan, egia Bielorrusia pixkat tonua jetxi duela. Baina, ikusiko dugu. Igor Susa eta Berriako kazetaria eskerrik asko, egoera hobeto ulertzen laguntzeagatik. Hurrengo arte. Zuei. Eta tarte bat eta jarraian gara hueltan, eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Amets Martinez de Heredita izango dugu ikusguneko koordinatzailea, orain arte. Bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela sormene, iaz ez bezala, eta gogotzu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Kaixo, intza naiz eta ondoren ikusiko zuen Desizozten kantuan bideoklipa aurkeztean ator. Nazaroan ateako deu lehenengo EP digitala, Iundo aurretikan izena eramango duna, eta publikatu deun Desizozten bideoklipa hau izan da pixkat asmoen deklarazio gisa.
entzulia kokatu dadin intzar mundu imaginario hortan, epia entzun aurretikan. Eta, gomendatu nahi dizuet bizi musika saio ikustia, lan handia iteuelako euskal bideoklipak sustatu eta zabaltzeko. Muxu bat! Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu, Ametxe Martinez de Heredita, ikusguneko koordinatzailea. Eguardion, ongi etorria. Eguardion. Ikusguneko koordinatzailea, esan dugu, Gasteizeko LGTBI-fobiaren aurkako behatokiko koordinatzailea zara, eta duela egun gutxi, sari bat eskuratu berri duzu, Andaluziako trans elkarteak zaritu berri zaitu, nola hartu duzu errekonozimendu hori egindako lanagatik? Ilusio handiarekin eta oso pozik ez, azkenean, Ata Silvia Rivera da Andaluziako trans elkarteak urte batzuk dara baina borroka honetan, eta nik uste dute gutxienez borrokan ari diren pertsona hauen partetik horrelako sariak jasotzea, dudari gabe oso emozionantea da, ez? Azkenean, zure lan ere bai baloratzen delako eta oso pozik. 2 urte beteko dira, behatokia sortu zenetik, abenduan beteko ditu 2 urte horiek, ibilbide luzea dagoeneko, zenolako hori sortzeko beharra non ikusi zenuten? Ibilbide askoz ere luzeagoa da. 2000, ja daramatzagu 15 urte inguru, pixkate erasoen inguruan datuak jasotzen. Hori ez da Gasteizen egiten den gertatzen salbuespen bat, ez? Herri guztietan tokiko eragileek erasoen berri dutenean, eraso hauek salatu eta jasotzen dute, ez? Eta guk Gasteizen berdina egiten genuen, horretarako ja, badira, ezango dizut, 12-13 urte, lehen aldiz telefono bat jarri genuela pixkat eraso hauek ezagutarazteko edo gutxienez guk horren berri izateko. Orduan, pixkate datuen bilketarekin hasi ginen eta errepente 2017an gertatu zen momentu baten hirian dagoen Kurrixin zonalde baten eraso batzuk ematen hasi zirela eta pixkat horrek ere bai eztabaida batera eraman gintuen alde batetik instituzioak non zeuden, ez? Eta guk pixkat erantzukizun hori eskatu geniolako, uste dugulako instituzioak badutela indarkeriari aurre egiteko ardura bat, ez? Eta bestetik garai hartan gogoan dut Madrilen bazegoela LGTBI legea pilpilean eta pixkat horrekin eztabaida bat egin genuen eta esan, legeak behar ditugu edo guazen ezagutzera zer daukagun, ez? Orduan pixkat hortik abiatuta hasi ginen pixkat ematen ziren eraso guztioiek edo gertakari guztioiek jasotzen eta lehenengo aldiz egin genuen lehenengo informea, urtean ematen ziren eta ezagutzen genituen gertakari guztiekin informe hori eta hasi ginen pixkat elkarlanean udalarekin. Eta, bazegoen pixkat horri eusteko konpromiso bat udalaren partetik
Eta, guia lehenengo aldiz jarri genituen datuak mahai gainean eta hori ezinbesteko izan zen. Gero udalak izan zuen bere bide propioa, pixkat, laugarren planean LGTBI perspektiba txertatzerako momentuan ere egin zen Gasteizen LGTBI herritarren diagnostiko bat, eta bat ziren elementu gehiago, eta hortik 2019an sinatzen dugu elkarlana udalarekin, eta hor jaiotzen da ikusgune aurretik egindako lan guztiarekin. Eta gaur egun, zeintzuk izango lirateke lanlerro nagusiak? Guk bi lanlerro ditugu alde batetik guk gertakariak ditzen diegu guztiak ez direlako erasoak, batzuk eraso fisikoak izango dira, bortxaketak, beste batzuk gorroto diskurtsoak, badirelako eta uste dugulako ere indarkeria hau ere bai gradu mailakatu egin behar dela, ez? Eta lanildo nagusiena hori da, erasoen berri izan, erasoen inguruko azterketak egin, zer dagoen, zer dagoen gure esku gertatu dena berriz ez gertatzeko, baino bada beste puntu bat, eta guk ikusgune ditu genion, eta gune hitza hor badu garrantzi bat, eta sortu nahi genuelako ikusguneren buelta honetan, aliantzak eta LGTBI pertsonak saretzeko esparru bat. Eta horretan ere bai, uste dugu, pixkate indarkeria guzti honi eta gainera mugimenduak dituen erronkei eta hausnarketei aurre egiteko, horrelako guneak beharrezkoak zirela, ez? Ahalduntze hori, pixkate erresteko edo gutxienez aukera hori emateko, ez? Izan ere, azken aldian, esan daiteke, ez, agerikoa dela, LGTBI mugimenduaren aurkako gorroto diskurtsoen gorakada bat eman dela, ez dakit, gorakada hori ere gertakari horietan eman den, erasoetan, baina bereziki trans pertsonen aurkako erasoak jaso ditugu komunikabideek azken hilabeteotan, ez? Zer dago horien guztien atzean? Guk horren atzan dagoena da jendarte bat, jendarte cis heteropatriarkala dena, ez? Eta horretan dago gaur gertatzen denaren guztiaren hasi hori, ez? Eta hortik egongo dira beste elementu batzuk, pandemia izango da bat, ere bai, eta nik uste dut onartu egin behar dela, LGTBI kolektiboak espazio batzuk konkistatu egin dituela, lehen ez geunden inun, eta gaur egun gure tokia egin dugu. Kostatu egin zaigu, eta hau borroka baten ondorioa da, baina hainbat eremu konkistatzen joan garen inean, beste batzuk horri aurre egin behar izan diote, eta horretan ere bada arrazoi bat. Eta nola ez, ultraeskuindarraren diskurtsoare hortxe dago, ez? Eta horrek ere badu eragina, eta jasotzen ditugun eraso batzuetan, edo gertakari batzuetan, eragin hori ikusten da. Baina hainbaten lehen aipatzen nuena, eske jendarte hau da, orduan hemendik sortu den guztia hasia hau denean, hortxe daukagune eskenatokia, ez? Gizarte sistemaren isla dela nolabait gertatzen den ura. Claro, askotan esaten digute, baina gazteekin zer gertatzen ari da, ez? Eta, claro, gazteak hortxe daude, baina eske, claro, gazteak hemen bizi dira, eta sistema hau, baitoki guztietan, erabat hetero arautua den sistema baten bizigarrenean, gure begirada erabat heterosexuala denean, eta guk ulertzen dugunean, mundu honetan bakarrik kokatu algarela emakumeak edo gizonak izan da, pixkat ikuspegi horretatik, ezer gutxi espero dezakegu. Eta hori kontutan izan da, nik uste dut oraindik ere, aurrera pauso handiak eman direla, ez? Zein izango litzateke zuen ustez edo zuen ikerketen arabera Hego Euskal edo Euskal Herrian hobeto esan da argazki orokorra LGTBI-den aurkako erasoei dagokionean eta baita ere gai honekiko duten informazioari dagokionean, ez? Belaunaldien arteko desberdintasunik antzeman duzue esaterako? Bai, belaunaldien arteko ezberdintasun hori agerikoa da, eta gainera uste dut onerako dela. Gaur egungo gazteek genero sistema ere problematizatu egin dute. Eta, gure garaian dituzten kezkak edo hausnarketak guk gure garaian ez genituenak gaur egun badaude. Eta uste dut, zentzu horretan oso momentu honean gaudela, ez?
Eta nik uste dut mugimenduak eta adin batzuk daukagunak horretaz ikasi behar dugula. LGTB izki hauek askotan aipatzen ditugun horiek txiki geratu dira. Eta adin bati edo belaunaldi batzuei dagozkien izkiak dira. Orain erabat eta generoarekin zerikusia duen guztia erabat problematizatuta dago, eta hori oso ona da, ez? Eta uste dut abantaila horietako bat, edo aurrerapauso horietako bat, horiek direla, ez? Mugimendu hau, uste dut azkenengo urteetan, batzuk, eta interesa handia egon dela, nolabait, merkatu hobi bat izateko, ez? Eta saiakera handiak egon dira erabat despolitizatzeko, ez? Eta nik uste dut, estrategia hori porrot egin duela, egia da, oraindik badauela kapitalismoak hortxe daukala bere eskua sartuta mugimendu honetan, baino porrot egin duela, eta belaunaldi berriak seguramente estrategia hobeagoak eta estrategiaren aldetik seguramente aurrerapauso handiak emango dituztela, ez? Eta belaunaldien arteko desberdintasun honen atzean zer egongo litzateke? Hezkuntzari diezaiokegu informazio gehiago edukitzea, gai honekiko pentsaera desberdina sustatzea? Bai, hezkuntzak garrantzia handia izan du, ez? Eta guk ikusten ari garena da hezkuntzan profesional ikaragarriak ditugula. Baino hezkuntzan ez daudela baliabideak erronka hauei aurre egiteko, ez? Bai, generoarekin zerikusia duen guztiari aurre egiteko edo klaseetan eman daitezken gertakariak edo erasoi aurre egiteko baliabiderik ez dutela ezaten digute irakasle askok. Eta, honetan, adibidez, Steilas sindikatuak lan ikaragarria egin du eta badira beste lan batzuk, beraz profesionalen aldetik, zoragarria daukaguna, baina horretan eta honetan badute ardura handi bat instituzioek, ez? Lehen esan duanagatik, ez? Baliabideak eman behar direla. Eta baliabidea horiek ematen ez ziren bitartean, ezer gutxi lortu dezakegu, lortu duguna badelako zerbait, ez? Baina igual, orain arteko ibilbidearen inguruan, hausnarketa bat edo ebaluaketa bat egin beharko genuke. Ia sexu eta genero aniztasun hori eskoletan behar bezala eman den, eta ni badakit intentzio honenarekin egin dela, baina igual gauza batzuetan ez dugu, ez gabiltza oso fin, eta igual momentua da ebaluaketa horiek egiteko, eta dudari gabe honetan ari direnei galdetzeko, ez parte hartze hori etzen bestekoa delako. Eta hezkuntzaren arlo horretan ikastetxeen eremuan zenolako ohikoak dira erasoak? Gehienak izaten dira irainak. Nizean behin jipoiren bat, baina gehienetan irainak edo promak, ez, baten transkolektiboari dagokionez, bai ematen direla horrelako jarrera ez oso atseinak. Nik ez dakite erasoak ditu behar diegun, igual hitz potoloegia da horrelako hezkuntzan erabiltzeko, baina egia da horrealitate bat dela, eta honi ere aurre egin beharko diogula, ez? Eta zein da gorroto diskurtsoen eta gertakari hauen atzean sare sozialek duten eragina? Handia, eta azkenengo urtean agerikoa da. Translegearen kontestu honetan, egin bat, sare sozialetan izan dira gehien bat gorroto diskurtsoiek zabaldu den medioetako bat, ez? Bai Twitter edo olako sareetan. Eta horrek nolabait jarrera bat legitimatzen du. Eta diskurtsoaren ostean jipoia dator, ez? Eta uste dut horretan badaudela zenbaki batzuk eta badaudela ondori batzuk, ez? Duela urte batzuk esaten genuen, ez? Behatokietatik, ez bakarrik ikusguneren partetik, behatoki ezberdinak esaten genuen gorroto diskurtsoaren ostean jipoia zetorrela, eta kontuz, porque gorroto diskurtsoa gora zijoan. Gaur egun esan dezakegu, gorroto diskurtsoa gora egin duela, bai, gora egiten jarraitzen duela, baina ja jipoietan, jipoiak ditugu kaleetan, eta, horretan harta jarri beharko dugu. Eta egoera guzti hau saiesteko, sentsibilizazio eta heziketa kanpainak jartzen dituzue abian baita ere?
Bueno, guk lehen aipatu dudana, gure helburua ere bai sare horiek egitea da, ez? Eta LGTBI kolektiboak ere eta pertsonak elkar ezagutzea eta mahai gainean dauden hausnarketei horretan parte hartzea ere bai, ez? Horregatik izan genien ikusgune, ez? Eta zentzu horretan bai, ekintza ezberdinak antolatzen ditugu ikusgunen, armairurik gabeko ginekologia izan da azkenengoa eta aurrera begira izango ditugu beste aukera batzuk bai. Baita ere, eraso bate jasaten dutenentzat aholkuak ematen dituzue, ezta? Izan ere, batzuetan edo ohikoa da, ez? Horrelako egoera baten aurrean basoko egoeran gelditzea, ez jakitea oso ondo nola egin aurrera, ez? Zer egin, ez, kasu hauetan? Bai, gure webgunean badugu informazio hori guztia eta gure lehenengo aholkua da tokiko eragileekin harremanetan jartzea. Gasteizko kasuan ikusgunerekin eta Gasteizkoak ez direnentzako edo arabarra gutxienez ez direnentzako tokiko eragileekin harremanetan jartzea. Batzutan korrika joaten gara sare sozialetara, ubeldurak argazkiak igotzera, ubeldurak erakustera eta gutxienez sareetan salatzera eta gure ustez ez da formularik egokiena, ez? Azkenean ere bai, zuk zure aurpegia jartzen duzulako hor, prozesua oso luze izaten delako eta nolabait, beste babes bat behar delako. Eta hor, oso garrantzitsuak izango dira tokiko eragileak jokatuko duten edo jokatu beharko duten momentua edo hori, ez? Salaketa euren aldetik etorri behar delako. Eta salaketa etorri behar da eragileen partetik erasoak ere bai badute delako irakurketa bat. Eta irakurketa hori mugimenduari dagokionez. Ezin dugu ahaztu LGTBI-fobia pairatzen duen pertsona baten giza eskubideak urratuak izaten direla eta hori dela hau salatzeko erabili behar dugun, hartu behar dugun begirada, ez? Orduan batzuetan erortzen gara beste kontu batzuetan, komunikabide batzuk adibidez, sensazionalismo horretan, eta guretzako oso bide okerra da hori. Erasoak salatzerako ordu horretan, adibidez, pertsona migratzaileen kasuan, esaterako egoera administratibo irregularrean daudenek zalantzak izan ditzakete, ez? Zer egin, kasu honetan, zuek zer gomendatzen duzue? Guk LGTBI pertsonen saretzea bultzatu nahi dugun bezala, tokiko eragileekin ere bai saretzea ezinbestekoa ikusten dugu eta zentzu horretan, lan hildo honetan edo honetan lan egiten duten kolektiboekin harremanetan jartzen gara gure kasu honetan, eta zuk aipatu duzun kasuetan zehar da gure referentziazko elkartea eta horrelako problematika baten aurrean dagoen pertsona bat gure gana iristen denean beti zeharrekin jartzen gara harremanetan elkarlanean aritzeko. Oso garrantzitsua da, porque batzutan igual poliziarekin zuzenean harremanetan jartzea igual ez da aukerarik onena edo ez dakit batek dakit ze arazo duen, orduan momentu horretan hoberena da elkarlanean aritzea, pizkat honetan ari diren eragile ezberdinak, ez? Eta erasoren baten lekuko izan den norbaiti, zer nolako aholkua eman edo ze gomendio? Lehenik eta behin erasotua izan den pertsona horri laguntzea. Eskatzea, ea laguntza behar duen, edo zuen behar, eta beti ere harretan egotea. Eta gero guri kontatzea. Ez da beharrezkoa izatea lehenengo pertsonan eraso hori sufritu duena, baizik eta norbaitik ikusi dezake. Eta igual momentuan ez da gerturatu, baina gero gure bideako baliabideak ditugu nolabait pertsona ezberdinen gana iristeko eta igual iriz gaitezke pertsona horren gana, baina oso garrantzitsua da jakitea zer gertatu den, nun gertatu den eta horren inguruko azterketa bat egitea, konpartitu behar dugunarekin eta horregatik oso garrantzitsua da informazio hori izatea, berdaz, lekukoari eskatuko genioke, gurekin harremanetan jartzea ere bai. Jarraituko dugu momentu baten barru, elkarrizketa honekin, jarraibide hauekin eta egoeraren berri ematen, tarte bat eta jarraian gara bueltan, orain arte. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday itzela!
Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean 19 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte. Eta bestelako gai batzuei helduta, translegeari buruz ere hitz egin behar dugu, ezta? Arrabotz handia sortu zen lege proiektu horrekin, gizartean orokorrean eta baita ere feminismoaren barruan zatik eta gertatu zen. Zuen ustez, genero autodeterminazioaren aurkako diskurtsoen atzean zer dago? Bueno, Euskal Herrira etorrita ez, genero autodeterminazioa ez du inoren eskubideak ezabatzen, genero autodeterminazioa da batzuen eskubidea onartzea eta bakoitza nahi duen izatea ez. Eta nik uste dut horretan lasaitasun osoarekin izan dezakegula horren inguruan ez, eskubideak ez direla inoren kontrakoak, baizik eta kasu honetan trans kolektiboari aitortzen zaizkien eskubide batzuk ez. Eta egia da zalaparta handia sortu duela, batez ere sare sozialetan, eta nik uste dut honetan ez garela hola geldirik egon, gure herrian ere izan ditugulako horrelako mezuak eta horrelako adierazpenak, ez? Baina ni lasai nagoen egin baten, ez? Nik Euskal Herriko mugimendu feministan transak ikusi ditut betidatik. Eta gainera Gasteizko mugimendu feministak oso argi esan du horrelako diskurtsoekin bat egiten ez duela. Orduan, uste dut hor beste toki batzuetan agertu den arazo hori gurean txikiagoa dela eta ez daukala, imaginatzen dut hau lege bate aurkezten denean beti dago horrelako zalaparta bat, ez? Eta eutanasiaren legearekin gertatu den bezala, ez garela guztio joan eutanasia eskatzera, seguramente translegea eta genero autodeterminazioa onartuko dela. Por cierto, Euskal Erkidegoan onartuta dago 2012-2014 eta hementxe gaude, lasai asko, eta ez dago inore zabatuta, eta ez dago izan problema askorik. Beraz, legea onartu egingo da, genero autodeterminazioa ere bai, eta, seguramente guztia geldituko dela, eta lasai biziko garela guztiok inoko problemari gabe, ez? Madrilek onartu berri duen beste gauzetako bat da, haurdunaldirako gaitasuna duten transpertsonentzako lagundutako ugalketa finantzatzea. Nola hartu duzu berri hori? Eskubideak bermatzea ekartzen duen lege guztiak onak dira, eta hau pertsona guztien berdintasun hori eta berdintasunean aurrera pausoak ematea da, eta zentzu horretan uste dugu garrantzitsua dela. Ez bakarrik transpertsonei eragiten dion lege bat delako, lesbianei ere eragiten die lege hori. Legea ez da zelan da, ez dakite akordio ministeriala edolako kontu bat, baina, egin baten berdintasunen aurrera pausoak ematen diren ekimen guzti horiek onak dira. Eta politikoki hartzen diren erabakien artean, Euskal Herrian ere, zer botatzen duzue faltan? Zein izan beharko luke lehentasuna oraintxe bertan zuen ustez? Zehar lerrotasuna. Uste dugu LGTBI politikak zehar lerrotasuna behar dutela. Eta lehentzuk galdetzen zenidan hezkuntzaren inguruan. LGTBI fobiaren inguruan hitz egiten dugun guztietan beti jartzen dugu hezkuntzale batean eta bestean polizia, ez? Eta nik uste hori akats bat dela. Erdian badaudelako gauza asko. Gizarte politikak honetan ez dauka zer ikusiak, ez? Gizarte politiketan ere bai ikuspuntu hau bermatu beharko da. Eta kulturan ere LGTBI kolektibak badu bere kultura. Eta gainera, LGTBI kolektibak bere erreferenteak behar ditu eta bere erreferenteak ikusgarriak izan beharko dira, ez? Hori ere bai, horretan baliabideak eskaini beharko dira. Beraz, LGTBI politikak esaten ditugunean, uste dut maiuskulaz egin behar duguna, eta ez bakarrik gobernuaren atal konkretu bati dagozkion politikak, baizik eta gobernuaren ikuspegi guzti, parlamentuaren ikuspegi guztietan txertatuta dagoen ikuspegia izan behar da LGTBI kolektiboaren. Metz Martínez de Heredita, ikusguneko koordinatzailea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian gara bueltan solasaldiarekin. Gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landarekin. Orain arte. Eso, dugu Anita Mariana.
zuena txatateko amaxearia eta pianista. Eta gutaz gain beste bitartetik gaztau, Nora, magista, eta Aiela bateria joia. Eta gaurkoan gure bigarren kantua aurkeztuko dugu. Eta gure bigarren kantua izena ez da. Eta eman nahi duen bezala guzina da, Norea izan berdula bakoitzak. Eta ez bezala guzien zure gura beste galtzikoa zapaltzen, zure helburu lortzeko. Eta orduan entzitea gubiatzea izuen, eta eskerrik asko nagatik. Aio! Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin. Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javier Surmendi udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendarentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean, herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko.
Bestalde, Pili Legarra udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsutza dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurokoa zan, udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko. Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia etxeuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtseskoa da eta bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortze aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zela mugitzen garen leku batetik bestera hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago ahalik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guzia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela. Eta egunero legez, solasaldiari tarta irekiko diogu eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta bestetik Carmen Holanda, ongi etorri. Eskerrik asko. Koronavirusari buruz hitz egiten hasi behar gara gaurkoan, izan ere agerikoa den bezala, COVID-19aren transmisioaren kurbak goranzko joera hartu du berriro ere, eta honen aurrean Eusko Jaurlaritzak neurri murriztatzaile berriak iragarri ditu gaurkoan, bihar sartuko dira indarrean, entzun dezagun lehenik eta behin Gotxane Sagardui sailburuak esandakoak. Dizkizuet. Neurri horrien artean, honako hauek nabarmentzen dira. Prebentzio neurriak bermatu ezin diren jarduerak edo ekitaldiak etetea edota jendea pilatzea eta konzentratzea saihesteari lotutako neurriak indartzea. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari eskatzea gaueko aisialdirako tokietan eta zenbait jatetzetan COVID ziurtagiria eskatzeko baimena ematea. Horiexek beraz, Eusko Jaurlaritzak gaurkoan hartutako erabaki horiek, transmisioa nolabait eteteko, pilaketak eteteko helburuarekin, eta bestalde baita ere COVID-19aren ziurtagiri hori eskatuz erabiltzeko, baimen hori eskatuz EAeko Auzitegi Nagusiari, beste herrialde batzuetan egiten ari diren bezala. Horrietatik hasiko gara nahi baduzue, zelan ikusten duzue horixe, COVID-19 ziurtagiriaren erabilera hori leku zehatz batzuetara sartzeko, adibidez.
Bueno, niretako ondo dau, ondo iruditzen zait birusa kontrolatzen badau. Gauzia da, berdina pasetan dana, da berriro ostalaritza jartzen dutela arazo bakarra moduan, ez? Eta adibidez, egunero hainbat eta hainbat pertsona metroan bidaiatzen dute, denok ez da gitxe batera, batzuk distantzia hori mantendu gabe, gero bai, ostalaritzan jartzen duzu maskarilla, ero ondo neurriak betetzen dituzu, baina kalera zoiez, eta neurri horiek ez da, orduan, bai, ondo dau pasaportia eskatzia, baina bai da, ez da gitxe izango dan modu bakarra birusa kentzeko. Bai, Ipar Euskal Herrian dagoeneko eskatzen dute, ez? COVID pasaporte hori, ez dakit eraginkortasuna nik izan duen orain arte? Eta ez bakarrik Ipar Euskal Herrian, hainbat lekutan ari dira, hainbat herrialdetan, hainbat ingurutan ari dira eskatzen, ez da? Nik uste dut, hausnartu behar du honen inguruan, eta nik uste pasaden denporarekin da izan dugun esperientziekin, agente guztiak jakin badaki, COVID-a segora beratan zabaltzen den, transmititzen den, zer den COVID-aren kontra egiteko eraginkorra da zer ez, hori guztia nik uste ikasi dugula. Eta une honetan, ze gertatzen da, 6. olatu hori ari da indartzen, hori biztan da, hau olatu berri bada, ez hemen bakarrik, Europa osoan, eta badaude motibo konkretoak, da nik uste lehenengo hortik hasi behar dugula, neurria baino lehenago jakin zeintzu diren zuloak, hau da, ze zulotatik sortzen zaigun berriro ere olatua. Zeintzu dira defentsetan ditugun zuloak, eta nik uste 3 direla, ez da? Ez da uste personal bat, baizik eta zientzilariek eta hori ari dira apuntatzen da hortik jo behar dugu. Txertoarekin lotura dute 3. Hau da, demostratu da, frogatu da txertoa eraginkorra dela. Ez du erabat gainditzen, baina bai neurri handi batean orduan. 3 zuloa dira batetik, 12 urtetik berako aurrak. Txertatu behar dira, bai ala ez, txertu berezi bat atera behar da, dosia batez ere berezia, hainbat herrialdetan ja ari dira egiten. Hemen aztertu beharko da hori, neurriren bat hartu beharko da, badakigu transmisioa une honetan hortik gertatzen dela neurri handi batean. Gipuzkoan, Astigarragan daukate kopuru oso altua, 1.400 kasu, eta eurek esan dute, badakigu fokoa non dagoen, eta aurrengan dago fokoa, detektatua dago, zerbait pentsatu beharko da horretaz. 2. zuloa, da txertatu ez diren helduak. Heldu horiekin zer, hemen eskubide individuala bakarrik aztertuko dira, komunitateak ez du eskubiderik, osasun eskubidea komunitarioa da. Orduan, txertoa hartu nahi ez dutenek, agian izango dute eskubide individual bat, baina gero hori lotu beharko da edo konjuntatu beharko da komunitatearen eskubidekin eta osasun eskubidea komunitarioa da. Orduan, horiei edo zertifikatua eskatzea edo mugatzea bere mugimenduak nik uste hor pendiente daukagun zerbait dela. Horretarako epaile bati baimena eskatu behar zaio, Garrido izeneko bati baimena argi esan da. Garrido izeneko epaile berezi bati baimena eskatu behar zaio eta bere kapritxoaren menpe egon behar dugu, hori ere aztertu beharko da noizbait. Eta 3. da, 3. dosiarena, ez da? Hor dago beste zulo bat. Biztan da beharrezkoa dela, zenbait kasutan, nik uste dut esaten den baino kasu gehiagotan, ze hainbat herrialdetan ari dira planteatzen 40 urtetik gorako egia 3. ematea, eta kontua ez da demagogikoki esaten den moduan, baina ezken munduko herrialde batzutan oraindik 2. ez dute hartu. Hartu behar dute 2. eta 3. han eta hemen, esan nahi dut, aukera dagoen toki guztietan da txertoa, badaude, Madrilen bota egin dituzte ez dakiz eman 1000 txerto. Horretarako ez dago eskubiderik, baina hemen 3. behar bada, behar da. Eta nik uste 3 zulo horiek estali behar direla. Txertoan dago beraz fokoa, arazoaren muina eta baita ere konponbidea. Zuk ere ala ikusten duzu, Austrian adibidez, bestelako murrizketak ere hartu dituzte, ez? Txertatu gabekoei, mugikortasuna, nolabait, horixe ez, mugatu diete, konfinatzeko deitu dituzte. Nik ez dut ulertzen zagatik da zen ondiko nolduak txertoa jarri gabe. Ez dakit,
ezagutzen dut hainbat pertsona, eta bai hitz egiten taulan, euren arrazoiak dituzte, ez? Beldurra, baina beldurra zeri, txertoari, birusa baino. Bai, igual, ez dakit, pertson horiekin hitz egin beharko da, edo kanpaina bat sortu, pertsona horiei konbentzitzeko, ez? Zuk esan dozuna, ez da bakarrik eskubide individuala, denon eskubidea da, orduan, ez dakit ez dauko zentzurik gu, txertoa jaso dugunak pasaportearekin urten, ez dakit, gure mugimenduak murriztu, eta eurek, ze berdina egin behar dute, ez dakit. Ikusiko dugu zertan gelditzen den seigarren olatu honen hasiera edo dena delakoa, baita ere ospitaleetan eta zainketa intentsiboetako unitateetan isla daute duen ala momentuz bestera batera igarotzeko omen gauden, baina adi, jarraituko dugu noski beste gai bati helduko diogu jarraian, eta horixe da hain zuzen berria egunkariak egindako ikerketa batetik abiatutako gai bat, izan ere berriak ikerketa bat abiatu du, esan bezala, eta Euskal Herria nola ikasliburuetan islatzen ote den aztertu dute, ez? Eta bertan ikusi dute oso gutxi karten dutela erreferentziatat Euskal Herri osoa, ez? Eta egiten dutenak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskoletan zabaltzen dituztela euren liburuak. Nafarroan adibidez, Nafarroako mapa soilik ageri dela, eta horrelako evidentziak topatu dituzte, ez? Beraz, honen gainean ere hitz egitera gonbidatuko zaituztet, suposatzen dute irakurri duzuela artikulu hori, eta bertan kontatzen diren evidentziak, ez? Denok dakizkigunak, ez? Azken finean ikastolara joan garenok, edo eta eskoletan joan garenok, ikusi duguna. Zer iruditzen zaizue, hau gertatzea, 21. mende honetan, 2021. urte honetan? Bai, nik uste lehenengo eta behin zoriondu behar dut berria, ze igandeetan halako erreportaje oso mamitsuak ateratzen ari da, eta hau benetan izan da bereziki interesgarria euskaldunontzat. Begira, bai azalean eta bai gero barruko orrialdeetan oso dokumentazio zehatza, fundamentu handikoa eta ondorio batzuk ateratzen dira, eta ondorioa ez da edo nolakoa, ez da, hemen azalean ipintzen da Euskal Erdia ikasliburutan, hori da, Euskal Herria barik Euskal Erdia, izioko badago hor, baina benetan zehatza eta benetakoa, hemen ikusten da ikasle bat, ez dakiela ze ideia atera behar duen mapa hain desberdinak Euskal Herrikoa zatikatuta ikusita, ez da. Eta gero, barruan planteatzen da beste gai bat, dimensio politikoa daukana eta oso serioa. Eta da, Euskadi eta Euskal Herria, kontzeptu bi horien artean dagoen naste borrastea. Claro, nik ez dakit, ni Euskadin bizi naizen, Euskal Herrian ere bai, edota nire lagun Zarakoa, ez dakit, Euskadin ez da nun bai bizi, Euskal Herrian bai bizi da, esan edo zer da, eta Nafarroan bizi dena non bizi da. Agoitzekoa non, Euskadin ez, Euskal Herrian bai edo ez, edo zer da hau. Osea, hau aguante ezina da, jasen ezina. Kontua da, zergatik gertatzen da. Da horretarako ere ematen dira klabe batzuk, begira, gertatzen da kurrikulumen mamia ez dagolako berton. Hau da, ez dugu guk erabakitzen hezkuntzan ze kurrikulun eduki behar den. Mamia ardatza ipintzen da Parisen a Madrilen, esate baterako. Parisen esan dut, ondo esan dut. Iparraldeko testu liburutan ez dago aipamen bakar bat ere Euskal Herriari egina, bakar bat ere ez. Eta hori zergatik? Parisen hezkuntza sailak esaten duelako ala eta ala ipini behar da, eta hemen Frantzia da agertu behar dena, eta orduan Lapurdi Frantzia da, Zuberoa Frantzia da, eta Nafarroa Frantzia da, eta puntu, ez da. Hori eskandalua da. Baina eske, hemengo liburutan ere uste dute argitaletxe bakarra da Euskal Herriaren historiari eta hori da, ikaselkar hori da, eta erreferentzia egiten diona. Orduan, hori guztia ikusten duzu hemen, da ikusten duzu gainera, eta egundoko ernegua ematen dizu. Osea, gure nortasuna noraino zapaldu behar dute, eta geure etxean ere ezin dugu etxea agertu. Osea, guk agertu behar dugu espainol bezala edo frantziar bezala, eta ezin dugu Euskal Herria denik ere. Honek gero tantzandiagoa dauka frankismoan inposatzen ziguten testu liburu eta edukiekin. Benetan, hau negargarria iruditzen zait,
eta eskerrak berria bezalako komunikabide batek eta Hamaika telebistak ematen diola espazio bat honi hau salatzeko, ze hau guzti salagarria da. Eta salatu bakarrik ez, hau zuzendu egin beharko dugu. Aber, nola zuzentzen dugu, hau? Maialen, nola ikusten duzu zuk egoera? Kontzeptuen arteko desberdintasun horiek, mapen arteko desberdintasun horiek, hezkuntza arloan gainera, ez? Zer nolako ondorioak ekarriko ditu horrek? Niri hori pasau jaten, ni ikastolara fan nintzen eta ikastolan 7 probintzien mapa ikasi genuen, Mendixekin, Ibaiekin eta guztiz, eta gero instituto publiko batera fan nintzen eta izan zen super lioso, ez? Osea, ez nagoen ulertzen, ikasitako dana, lehenengo DBH-en ja kendu egin behar dut eta beste gauzat ikasi, guretzako gure klaseen dako oso ulergaitza izan zen. Baina, ezuk esan dozun moduan, nire ustez intentzio bat hau. Eta intentzio hori da nortasuna edo Euskal Herriko sentimentua kentzia, edo desegitea. Eta horregatik egiten dute, zeintzuk sortzen dituzten mapak. Eta zer gure da bez, hori da. Bai, azken finean, errealitate gisa ukatzen dela Euskal Herria beraren errealitatea edo dagoela, ukatzen eginda hain zuzen hezkuntza liburuetan, horrek sortzen dituen nahazte guztiekin, esan duzu, Euskadi eta Euskal Herriaren arteko kontzeptuen arteko nahaztea, baina ez horiek hori izan ere baita ere Euskal Herria kontzeptua 7 lurraldeen baitan, ia ez da inoiz erabiltzen, horren ordez Euskal Lurraldea baliatzen da, hor ere intentzionalitate bat argia dago. Egoera badauka absurdotik ere asko, pentsasazu. Hau da, konparazio bat eginda, pentsasazu persona bat datorrela orain, ez dakit, Asiatik, eta dator zure herrira, eta berak esaten dizu zure etxea nola antolatu behar duzun, da nola banatu behar duzun. Berak ez du etxea ezagutzen, baina berak agintzen du zure etxeak ze konpartimentazio euki behar duen diozu. Aizu, parkatu, nire etxean ni definituko du lehenengo, zema gela dagoen, zein den zukaldea eta zein den logela, ez da? Konparazio horako hori da. Madrien da Parisen esan behar digute Euskal Herria nola zatikatzen den, da zer ez den Euskal Herria. Bueno, mesedez, egoera horretan, egoera absurdo horretara behartzen gaituzte, eta nik usteia nahikoa dela esan behar dugula. Nik uste dago, Maialenek ondo esan duen moduan intentzio bat, Euskal Herriaren kontra egiteko, Euskararen kontra egiteko ere bai, ze beste gerra bat hemen izenena da. Osea, toki izenena, pentsasazu. Askotan, nik ez dakit Bilbon bizi naizen, Bilbao bizi naizen, Zornotzatik pasatzen naizen edo Amorebietatik. Bueno, hola gabiltza, ez da? Esan nahi dut, hau, absurdoa da, eta ia nahikoa da, halako absurdo inposatuak aguantatzen. Eta ikerketa honen atzetik zer etorri beharko luke? Bueno, a ber, guk esaten dugu behin da berriro gure esku dago, baina ikusten da ez dagoela gure esku. Ordan egin behar duguna da, gure esku hartu behar dugu gure kultura, gure hizkuntza, gure geografia, gure politika, hori da egin behar duguna, bestela honek ez dauka konponbiderik. Nik uste Euskal Herria bada eta hori ukatu nahi duenak ez dauka erraz, baina saiatzen da. Ordan egin behar duguna da, Euskal Herria baldin bada, izanari izena gu jarriko diogu, ezta? Izana bada, izena ere dagokio. Eta ezin da esan, hau Euskadi da, hau da Baskonia, hau da El País Baskon, hau da Komunidade Navarra, hau da Bizkaiko herrialdea, aizu, geldi. Izen da ditzagun gauzak, hasieratik eta azkeneraino Euskal Herria bere parteetan, bere osagarrietan, ondo esan duzun bezala Arrasateko ikastolan, 7 provintzia edo 7 herrialde, az gaitezen hortik, ez da. Izan ere, hildo honetatik jarraituz gero, zenolako etorkizuna irudikatzen duzu, Maialen? Euskal Herria kontzeptua desagertuko da. Txikiak, ume txikiak ez badute ikasten, eta guk, zuk esan duzu moduan, ez? Guk ez badugu ideia hauek banatzen edo hitz egiten edo ikasten, ez desagertu ingo da. Eta bai, arrasaia daukozu, ez? Adibidez, Arrasate Mondragon, Arrasate Mondragon, gero Zornotza, Amorebieta, da super lioso. Iruña, no, Pamplona. Aizu, Iruña, no, Pamplona. Donostia, San Sebastián, zertan gabiz.
Gai hau alde batera utziko dugu eta beste gai bati helduko diogu, baita ere gaurkoan nazioartera begira jarriko gara, izan ere hortxe jarraitzen duela astebete hasi zen migrazio krisi hura Polonia eta Bielorrusiaren arteko muga horretan, dagoeneko datu ofizialen arabera 11 pertsona hil dira, muga hori igarotzen nahiean eta momentuz hortxe jarraitzen dute, ez atzera ez aurrera, muga guztiz militarizatuta dagoen bitartean, Igor Susa eta Berriako kazetaria izan dugu gaurkoan magazinean, eta egoeraren berri eman digu. Iturri ofizialek orain arte esandakoaren arabera, oraingoz 11 pertsona hil dira muga hori zeharkatzen, Europako Batasunaren eta Bielorrusiaren arteko muga, hau da, bai Poloniatik, bai goragotik, bai Lituaniatik. Krisi hau piztu da Bielorrusia eta Polonia arteko mugan, eta han daudenak batez ere dira Irakekoak, Siriakoak, eta Afganistangoak. Poloniako gobernuaren arabera 2000 bat pertsona daudean kanpalekuetan, eta imaginatu dezakegun bezala, eta gobernuz kanpoko erakundeek eta nazio batuen erakundeak eta mandako informazioaren arabera bizi baldintza oso kaskarretan daude. Ikusi ditugu irudietan, ez da, milaka pertsona hortxe harrapatuta momentuz mugan daudela, eta gainera honen atzetik ere Bielorrusiaren eta Europar Batasunaren arteko nolabaiteko krisi diplomatikoa ere badagoela, ez? Honen atzean geopolitika eta erabaki politikoak ere badutela zerikusia krisi humanitario honetan, baina bitartean hortxe daudela migratzaileak. Non ikusten duzu egoera dagoeneko aste bat igaro da krisia lehertu zen? Migratzaileen egoera oso larria da. Pertsonak ez balira bezala tratatzen dilegu. Eta Europar Batasunaren erantzuna ezi erotraba gehiago jartzia, hori ez dakit ez dut ulertzen. Ez dira konturatzen, hori 2000 pertsona da zela kanpalekuetan, egoera supertxarrarekin. Euren herrialdetik ihes egin dute, euren egoera oso larria salako. Eta gainera 11 hildako daz. Nik hori entzuten dudan bakoitzean, etortzen zait burura ez die zenbakiak. Pertsonak die, euren atzien historia bat dau, eta eskubidea, ni dudan eskubide berdina dukie bizitzeko. Orduan, segatxik hau gertatzen da, eta segatxik permititzen dugu hau gertatzea. Hau gertatzen da, nik uste, tamalez badauka esplikazioa, eta esplikazioa onartezina da, baina hau da. Bai krisi humanitarioa deitzen ditugun horietan, etorkinen inguruan da gerren inguruan gertatzen direnak nagusiki, baita ere klima krisia deitzen dugun horretan, ari da nabarmentzen gauza oso larria, eta da hemen estatu boteretsu batzuren eta botere talde oso indartzu batzuren interesak horren gaineti daude. Eta hori gertatzen da kasu konkretu honetan Bielorrusia, Polonia, Lukashenko, Putin, eta hori gertatzen da. Hau da, zer dago hor jokoan? Ez da etorkinen etorkizuna, bosta sola botere hoiei hiltzen dira, hotzez hiltzen dira edo gozez, eta zer? Telebistako egun bateko gaia dira, eta puntu, eta ez dute horregatik erreazionatzen, itxurak egin besterik ez. Zer da benetan dagoena? Nik esango dizut adibidez gazaren kontua. Hori bai da larria hauentzat. Zergatik? Hor daukazu Gazprom, Errusian, ez da, Putinek kontrolatzen du, bide batez esan da, Alemaniara ailegatu behar da, Alemanek behar dutelako gaz hori, eta eurentzako ezinbestekoa da. Bide batez esan da, Putinek orain oso lagun hurbil bat dauka Alemana. Roeder, Alemaniako kantzillerra izan zen bere garaian, fitxatu zuten, Gazpromen jarri zuten hor buruzagi, eta Putinen alboko bada, ez da. Eta Putinek erabiltzen du Lukashenko. Lukashenko da Putinen marioneta bat. Hori argi dago. Eta egiten du Putinek agintzen diona. Hau da, Europa provokatu, Alemania provokatu, beste helburu batzuk lortzeko. Hori hola da, hori batetik. Eta nik uste dut, etorkinen gaian, badago ere beste jarrera bat, Polonia ultra erreakzionarioak, bere gobernuan da instituzioetan, elikatzen duena. Eta da, gu Europako privilegiatua gara, eta hemen ez dugu onartuko, oraino etorkin pobrerik etortzea. Eta beharrezkoa bada, esitu egingo dugu, muga eta hori ari da Polonia egiten. Ordan, bi elementu horiek interes defenda ezinen menpe
kokatzen dira. Eta hori da benetako problema. Hemen ez dago mundu mailako nazioarteko erakunde bat, indar ejekutiboa daukana, nazio batuen erakunde izan beharko luke, baina ez da, ez klimaren gaian, ez etorkinen gaian, erabaki batzuk hartzeko eta horiek behartzeko betetzen ez dago. Eta hori horrela den bitartean, halakoa gertatuko dira. Claro. Gainera, egoera honen aurrean, ikusita bazen nolako harreman edo botere harremanak dauzen baita ere Europar Batasunaren barruan, gailentzen direla giza eskubideen gainetik, azken finean beti ahazten ditugu, zuk esaten zenuen bezala, hortxe bizitza hobe baten bila dabiltzaten milaka eta milaka pertsonaren egoera zein den, ez? Bai, eta hori ez da bakarrik gertatzen hemen, bai gertatzen da Mediterranear itsasoan eta bai Mexikon eta Amerika Latinan migratzaile, estatu batuetara doia zen migratzaileekin berdina pasatzen da. Bazuk esan duzu moduan da, interes batzuk daz eta ez daie importa, ez hemen jentia hiltzea, ez daie importa. Euren estrategia politikoa daukie eta ez jako importa. Begira, hori da, begira, orain dano gaude ez da, Bielorrusia eta Poloniaren arteko mugara begira. Claro, bitartean, zehari da gertatzen Grezian dauden kanpamentutan modu baldarrean maltratatua dauden aspaldiko errefusiatu haiekin. Pues berdin adirea gozez da hotzez hiltzen, eta inok ez ditu aipatu ere egiten. Egunotan, eskerrak, halako erakundea daudela, gobernuz kanpoko erakunde bat dago, gainera bertokoa, zaporeak, eta ari da, kanpaina bat egiten zer lortzeko, arropa eta zapatak, arropa eta zapatak negua bizirik iraun dezaten Greziako kanpamentutan. Hori da egoera, eta horretaz ez da hitz egiten orain, ze orain aktualitatea dago behartuta, komunikabide nagusia behartuta Polonian. Polonian egongo da, baina Grezian ere bai, eta zuk esan duzuna, Mexikon ere bai, eta hemen mundua bera dago aguenta ezina, soporta ezina den egoera batean. Eta hor neurria behar dira, eta ez boteretsuek hartutakoak. Hau da, Estatu Batuetako Biden hau, eta Txinako presidentea telefonoz hitz egiten dutelako ez da ezerko, ponduko. Ze biak ere interes partekatua dituzten gauzatan. Orduan, herritarrok gizarte zibila mobilizatu, indartu eta benetako presioa egin beharko dugu. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia Carmen Holanda eta Maialen Ferreira, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday itzela! Black Friday honetan